Kaixo, hemen nago berriro ere bosgarren saioa hasteko prest. Gaur, kombinazioi buruz arituko gara. Kombinazioak generalean erdijokoan ematen dira, eta gaur oinarrizkoenak ikusiko ditugu. Gai taktikoak. Eraso bikoitza. Eraso bikoitza. Pieza berdinarekin bi pieza erasotzen direnean ematen da. Kasu honetan, eraso bikoitza zaldiak egin du, baina beste piezak ere erasoa egin dezakete, erregeak kenduta. Ikus dezagun. Peoiak eraso bikoitza egiten du. Alfilak eraso bikoitza egiten du gaztelu eta damari. Damak eraso egiten du gaztelu eta alfilari. Eta gazteluk eraso egiten du dama eta alfilari. Hiltzaketa. Hiltzaketa deitzen zaio pieza bat mugitu ezin denean. Eta mugitzen bada, beste balio handiagoko pieza bat harrapatzea edo erregea xakean geratzea suposatzen duenean. Biltzak eta mota daude, erabatekoa eta relatiboa. Erabatekoa, hiltzatu dugun pieza mugitu ezin denean ematen da. Eta relatiboa, hiltzatu dugun pieza mugitu daitekenean gertatzen da. Ikusten dugun adibidean, alfilak zaldia hiltzatuko du damarekin. Eta zaldiak mugitu egiten bada, alfilak dama harrapatu dezake. Beraz, hau, hiltzaketa erlatiboa izango da. Pieza mugitu daiteke eta. Adibidean, hiltzaketa egin duen pieza alfila da, baina beste pieza batzuek ere hiltzaketa eragin dezakete. Damak ere hiltzaketa eragin dezake. Kasu honetan, damak gaztelua hiltzatzen du erregearekin. Eta ikusten dugunez, gaztelua ezin da mugitu bestela xakean geratuko litzateke erregea. Orduan, hiltzaketa hau erabateko hiltzaketa izango da. Gazteluak ere hiltzaketa eragin dezake. Eta kasu honetan, dama erregearekin hiltzatzen du. Ikusten dugunez, zaldiak gaztelua babesten du. Eta dama mugitu ez daitekenez, bere aukera onena gaztelua harrapatzea izango da. Adibide hau baita erabateko hiltzaketakoa izan da. Ageriko jokaldia. Pieza bat mugitzean honek eta beste pieza batek aurkariaren bi pieza mehatzatzen ditu denean ematen da. Adibide honetan, zaldiak salto egiten du eta damak xake egiten dio errege beltzari. Bigarren mehatxu batean, zaldiak ere erregina beltza mehatxatu egiten du. Baina erregek mugitzeko derrigortasuna duenez, mugitzean zaldiak dama harrapatuko du. Ageriko jokaldia era ezberdinetan agertzen zaigu, baina bere helburua mehatxatzen dituen bi piezetako bat harrapatzea izango da.
Bigarren adibide honetan, zaldiaren saltoak erregina mehatxatzen du, baina ageriko jokaldia suertatu da, eta alfilak bigarren mehatxu batean gaztelua mehatxatzen du ere. Erregina balio handiagoa duenez, hau mugitzean, alfilak gaztelua harrapatuko du. Honela ageriko jokaldia burutuz. Ekizizpiak. Ekizizpiak ematen dira pieza bat mehatxatu eta hau mugitzean bestearen atzean dagoen pieza harrapatu dezakegunean. Kasu honetan, gazteluak xake eragingo dio errege beltzari atzean dagoen pieza ekizizpien bidez mehatxatuz. Erregea mugitzen denean, harrapaketa prest izango da. Eraso hau, alfilak ere eragin dezake. Kasu honetan, atzeko dama erasotzen ari da. Alfilak xake ematen du erregeari eta atzeko dama harrapatu dezake. Errege mugitzean harrapaketa emango da. Azkenik ere, damak eraso hau erabil dezake. Dama xake ematen dio errege beltzari atzean dagoen zaldia ekizizpien bidez mehatxatuz. Erregea mugitzean harrapaketa emango da ekizizpien bidez. Erregea erdian. Partida hasieran, peoiak mugitzean, posizioan, utxuneak eragiten dituzte. Ikusten danez, zurien eta beltzen posizioan, utxuneak daude. Hau da, mehatxatutako karratuak. Honek, erregea mehatxuan egotea ekartzen du. Eta horregatik, piezak azkar atera eta erregea segurtasunezko leku atera eramatea izango da hasierako helburua. Honetarako endrokea erabiliko dugu. Bi endroke mota daude, motza eta luzea. Endroke motza, erregearen aldera egiten den endrokea da. Beti errege ondoan karratu bat utzi behar da. Erroke luzean aldiz, erreginaren aldera egiten den endrokea da. Beti, bi karratu utziko ditugu ertzaren eta erregearen artean. Esan dugunez, defentsazko mugimendua da, eta bi pieza batera mugitu daiteken jokaldi bakarra da. Erroke egiteko baldintzak. Lehenengo baldintza izango da, errege eta gazteluaren artean piezarik ez egotea. Bestela ezin daiteke errokerik egin. Beste baldintza da, errege eta gaztelua partida guztian zehar ez mugitu izatea. Errege
xakean baldin badago, ezin da errokerik egin. Errege eta gazteluaren artean dauden karratuak mehatxatuta baldin badaude, ezin da ere errokerik egin. Azkenik aipatu, errokea egiterako orduan beti lehenengo errege hartuko dugula eta gaztelu ondora eraman. Gaztelu ikutzen badugu, gaztelua mugitzeko obligazioa izango dugu eta ez da errokerik egongo. Orain, ikusi ditugun gai taktikoak nola saihestu ikusiko dugu. Mehatxua egin duen pieza, harrapatu. Mehatxua egiten duen pieza, hiltzatu. Honela, erregina, erregeari hiltzatuta dago. Eta ezin daitekenez mugitu, bere aukera bakarra beste piezaren batengatik aldatzea izango benda. Honela, beltzek erregina galduko lukete. Ageriko jokaldi honetan, alfilak xake ematen dio erregeari, baina pieza bat mugituz xakea babestuko dugu. Ikusten dugunez, ekizpien kasu honetan, erreginak erregeari xake egingo balio, atzeko gaztelua jango luke. Orduan hori ekiditzeko errege mugitu egiten da. Hau da, pieza mugitzen dugu arriskua kentzeko. Azkeneko teknika izango da aurkariarengan neurri berdineko mehatxua edo handiagoa sortzea. Kasu honetan, alfilak mugitzean gazteluari eraso egiten dio eta honek erregina eraso egingo du, era berean erregearekin hiltzatuz. Hau da, mehatxu handiago bat sortuz. Hauxe izan da guztia gaurkoagatik, mila esker eta espero dut probesgarri aterako zaizuela gaurko klasea. Eskerrik asko.